Bigarren buelta osatzen. Agirre Sarobe pikin bat aurretik. Vicente Artolak osatu du bigarren buelta. Agirre Sarobek oraintxe hirugarren buelta. Vicentek oraintxe. Laugarrenean dira. Agirre Sarobe amaitzera doa eta Iruntzi Berri etziko da. Hor da, Leon Albeniz, Iruntzi Berri. Bi buelta emango ditu. Oraintxe eman dio Vicentek, Joan Mari Garini lekukoa. 6 buelta eman behar ditu Joan Mari Garinek. Bi emango ditu Iruntzi Berrik eta gero azkeneko laurak egingo ditu Eneko Garinek. Apa Leon! Bigarren itzuli osatzen, Iruntzi Berri. Joan Mari Garin ere bai. Joan Mari Garin bigarren itzuli osatzera doa. Lau falta zaizkio. Apa Leon. Amaitu du Leon Albenizek Eneko Garinen txanda azkeneko laurak. Osabailoen arteko lehia orai. Eneko ere amaitzera doa. Iruntzi Berrik bi buelta orain. Bost itzuli falta Joan Mari. Apa Leon. Zaintura du txikire badakaso. Bai. Beste bat Iruntzi Berri, beste bat. Iruntzi Berri. Beste bat. Lau falta zaizkio Joan Mariri. Hau eta beste hiru. Txaloa Iruntzi Berriri, amaitzera dobere lana. Hau ba Leon. Lau itzuli eman behar orain Eneko. Arrapa Osaba. Hau eta beste bi Joan Mari.